Ni fisikaria naiz. Ni biokimikaria naiz. Ni ozeanografoa naiz. Ni geologoa naiz. Ni kimikaria naiz. Ni ingeniaria aeroespaziala naiz. Teknaliak fede osoa du jakintzan. Askoren arteko komunikazioan, elkarlan bidezko sorkuntzan sinesten dugu, aparteko desafioek aparteko konponbideak behar dituztela uste dugu. Horregatik, oso sektore desberdinetako 20 negozio unitatetan oinarritutako korporazio teknologikoa da Teknalia. Unitate horiek, elkarlanean aritzen dira eskari teknologiko konplexuenei erantzuteko proiektu bakoitzerako taldeak berariaz diseinatuz. Bizitzak bezala, zientziak ere evoluzionatuz egiten du aurrera, irauteko, azteko, hobeak izateko forma berriak sortuz. Teknalian lan egiten dugunok, jakitun gara bizirik dagoen bezeroen eskakizun teknologikoen arabera mudatzen den organismo baten zati garela. Bezeroak nonahi daudela ere. Zortzi zentrok osatzen dute Teknalia, eta guztiek dihardute ikerketa aplikatutako proiektuak garatzen, beti ere bezeroen errentagarritasuna xede dutela. 1626 lagunek egiten dute lan gurekin. Aurten, 56 patente eta 7 barietate vegetal eskatu ditugu, eta horietatik 7 esleitzea lortu dugu. 2009an, 6 patente eta 4 barietate vegetalen lizentziak eskuratu genituen, eta 4.000 bezeroen muga gainditu mundu osoan. Arro asko gaude, gure diru sarreren zifrak direlata, 140 milioi eurotik gora, zenbateko horiei esker jarraitzen baitu azten Teknaliak urterik urte. Europako 7. esparru programako 136 proiektutan parte hartu dugu, eta horietako 25en buru izan gara. Gure lanaren balioa 40 milioi eurotik gorakoa izan da, kalkuluen arabera. Zenit programan 47 proiektu garatu ditu Teknaliak. 50 milioi euroko zenbatekoa guztira gainditu du. Hona hemen emaitza horien eragile izan diren proiektuetako batzuk.